Iaia, goizeko 9:10 gutxi eta aipatuko dugu ikasturte honetan etxe bizitzaz, ala hauetan murgiltzeko nahiaz, etxe bizitza larrialdia, prezio garestiak, tentsio eremuak eta bestelakoak aipatu izan ditugu gurean, eta horiek hala ere beharra dela eta ere beti sortzen dira alternatibak, zakit akaso cohousing-a, akaso, eta ametsak sortzen cohousing elkarteak argitaratu berri du Euskal Autonomia Erkidegoan 10 baserri utzik daudela eta beharraren alternatiba izan daitezkela. Gehiago jakiteko gurekin da, ametsak sortzen elkarteko Zurin Emaguregi, egunon? Egunon, Felip. Bueno, atzoko albiste ere bada Eusko Jaurlaritzak abalak jarriko dituela etxe bizitzak erosteko. Nola ikusten duzue azken aldian jasotzen ditugun neurrien albiste hauek? Bueno, ametsak sortzenen ibilbidea ez da luze-luzia, baina badaramagu 8 bat urte, alkartearen mugimenduan, hasieran helburu didaktiko edo cohousingaren etxe bizitza kooperatiboen abantailen difusio lanetan, ez? Eta hasiera horretan, bazirudien lau jipin kontua zala, komunekin, liburuek hamarkadako komuna edo proiektu hoiekin nahastu iten zan, ez? Eta baita ere, administrazionaletik iristen zitzaien halako ideiak oso arraroak, oso arrotzak ite zitzaizkien. Eta zuk esan bezala, azken aldian badirudi administrazioa konturatzen hasia dela, aspektua askotan, bai etxe bizitza eskuratze zailtasunetan, baina baita ere elkarzaintza, baita zahartzaro aktibo baten aldet ikuspegitik ere, cohousing-a edo etxe bizitza kolaboratibo kooperatiboena soluzioa izan daitekeela. Orduan, ondo begionez eta postazunez, eta iritsi dela, momentua, iritsi da. Gainera, askotan ere aipatzen den elementua ere bada, etxe bizitzaren soluzioa edo bizi dugun etxe bizitza larrialdiaren soluzioa badela eraikitzea edo askotan ere galdetzen dugu, zer mereziote dun beste eraikitzea jakinikan euskal gizartea zarkitze joeran ere badela. Hor askotan erantzuten digute, ohitura edo aldatu egin dela eta gaur egun ohikoagoak direla pertsona bakarreko etxe bizitzak. Bueno, ez dakizu zer dan lehenago, edo etxe bizitza sistema diseinatuta dagola, azkenian horretara, bideratuta gero eta metro kuadro gutxiagoko espazioetan bizi da jendie, gero eta sistema produktibo etengabe eta produktizitzen egotearen sistema horretan, eta gure aurreko belaunalditan, konturatzen baldin bagara, etxian ez enabila 20. mende hasieran, baserritan familia, belaunaldi diferentatako familiak unidade handia biziziala, bezik eta gure aitona monen garaian, batzu bizi ginean etxe handi baten, sukalde handiagoa zeuden etxietan, lengusukin, osabakin, aitona monekin. Orduen, ez dakigu, zertara garamatzan honek argi dago bakardadea ez aukeratu eramaten, garamatzala, ikusten ari garaia gure aurreko belaunalditan, baita ere familia gazteagok edo bakardade ez aukeratua kriantzan, ez? Beren seme-alaben hazkundea eta nahiko lehengo tribu hori eta ez dagola. Eta gaztietan, ez daukatela etxe bizitza bat naiz erosteko edo, sikieran alokatzeko aukerarik. Orduen, hortan gaude gaur egun, hortara eraman gaitu azken urtetako etxe bizitza sisteman, bai, argi da. Horre, ametsak sortzen elkartetikan, cohousing-a sustatzen da, eredu topiko bat edo eredu orokor bat, nolako izango litzateke? Bueno, importantiena gizataldea da. Badirudi, ari garela etxe bizitza hitz egiten, ari garela azpiegituraz, baina gizataldea. Topatzea, zure interes antzeko dituzten pertsonak, bizi modu eta filosofia antzekoa dutenak, eta hoiekin giza proiektu bat hastea. Eta aurrera doa zeneinean, nola bizi nahi duten erabakitzen, nun bizi nahi duten, noiz bizi nahi duten, norekin, hori erabakitzen hasten denean, kokalekuari begira jarri beharko litzateke talde hori. Landa eremuan izan daiteke, hirian izan daiteke, barrukalean izan daiteke, ustutako herri txiki batean izan daiteke, baina hori bada fase bat aurrerago datorrena.
lehenengo, elkartu behar dira, elkar ezagutu, eta bai barne araudia, eta baita ere, kasu honetan, kooperatiba bat osatu beharko lukete. Azken batean, kooperatiba izango da etorkizuneko etxe hori, edo landa hori, edo eremu hori, erosiko duena, eta ez gizabanakoak. Pentsatzen dut ere, gizatalde horrek ere, beraien artean erabakiko dutela, ea ze punturaino elkar banatu nahi dituzten espazio komunak, akaso taldearen arabera ere ezberdina izango da. Batzuk akaso nahiko dute sukalde propio izan, beste batzuk sukalde komun bat guztiontzat, pixkat nola erabakitzen da hori? Bai, hori da. Hoie dira, ohituago gaude kooperatiba enpresa ikuspegitik ezagutzea. Eta kooperatiba bakoitza gutxi gora bera erabakitzen du nola funtzionatu nahi duen, estatutu batzuk sortzen dira, eta gero konbibentziarako, elkarbizitzarako barne araudi bat. Orduen zuk esan bezala, kohausinaren funtsa bada espazio, elkarbanatuako espazioei, garrantzia handia, pisua handia ematia. Orduan, elitzateke jasangarri edo ikuspegi orokorretik edo eredu orokor batetik abiatuta luke zentzurik izango bikote batentzako 100 metroko espazio pribatu bat izatea eta sukalde txiki bat konpartitzea besteekin. Alderantzizkoa beharko luke. Zure espazio pribatua minimotara, zure beharren minimotara ekartzea litzateke, minimo horiek kooperatibak eta lantaldeak berak, taldeak berak zehazten ditu, eta baina espazio komune daukate garrantzia, protagonismo handiena. Eta zuk esan bezala, igual izan daiteke zuk etxe bat zure apartamentutxoa edo zure eremu pribatu edo intimoa eukitzea gosaltzeko, nahi duzunean etxien afaldua afaltzeko, baina ez duzu igual 20 metro eta 5 metroko sukalde bat eukiko. Igual hori baldin eta ez badaukazu, ez bazabiz, kohausin, dimentsio handitako kohausin batean bizi. Eta eragiten du taldean bizitzak pertsonaren izaeran, eragingo duela, akaso onerako, elkar harremanak estuak izango direlako, agian ere talkaren bat edo beste ere egongo direlako, baina alderatuta pertsona bat bakarrik bizi denarekin ezberdintasunak baude izaeran. Noski, komunidadean bizitzia, danok ezagutzen dugu blotketako dinamika nola dian, ez? Igual 8 alturatako edo 5 alturatako pisu batian, eta 2 edo 4 etxe bizitza bizi diren bilera horietan, komunidadeko bilera horietan sortu daitezken gatazkak. Egia da horiek urtean behin bitan edo beharren arabera egiten dela. Eta enkanbio, kohausin batian jarraipena edo talde izaera badu elikatze bat aste-desastekoa, egunez egunekoa batzordetan banatu behar da, eta norbean izaeraren arabera noski hor badaola konplizidadea, eta horregatik esaten dugu gizataldea dela funtseskoa. Ez du zentzurik, hainbesteko zentzurik, edo loteria handiago litzateke baldin eta baserri bat, edo erekin bat, edo eremu bat aukeratzea, eta gero bertara bizitzea jutea zuzenian. Hor talkak sortuko dira, noiz nahi. Baina horretarako pertsona hauek badituzte bizitzeko eta erabakiak hartzeko hainbat erraminta edo tresna, ez? Eta hortan ere formatu edo saietu behar gara. Soziokraziaz hitz egiten dugunean nahi oso ohikoa da, asambleatan erabakiak hartzerakoan oain arte demokraziaz egitea, zabalena ohikoena egite zaiguna, 10 pertsona artean 6 eskua altxatzen badute, aurrera ateratzen da neurri hori demagun, ez? Baina horrek dakarrena da, neurri horren kontra dauden beste 4 pertsona, ia erdia eukitzea, 40 beti kontra eukitzea. Orduan, soziokraziak bilatzen duna da, denok, momenturen batian, amore ematia puntu bateraino, eta elkar ulertze bat edo danok eroso sentituko dien puntu bat topatzia. Eta danok eroso sentitu arte, ez dala neurri hori edo erabaki hori hartuko. Horrek, klaro, ez da, erabaki horiek ez dira igual 5 minututan hartuko noski. Eta igual batzutan kanpo kanpo laguntza bat, ego behar izaten da erreztatzaile edo desblokeatzen lagunduko duen pertsona edo figura batena. Baina bai, izaerak importanteak dira, moldatze importanteak dira, baina gero pertsona hauen erabakitze eremuak normalian seguruak izan behar dira, denon ahotsak kontuan izaten dira bermatu behar dira, violentziarik gabeko komunikazioan ere oso saiatuak edo izan behar dira,
eta soziokrazia bezalako sistemakin edo, pues, erabakiak hartzea, erresago edo denok kontuan izango diala, noski, hala da. Azken batean pertsona bate pentsatu behar du, zer nahiago du, ni nire erara nahi dudan bezala bizi, nire etxean erabakiak nik neuk hartuko ditudalako, baina, karo, bakarrik biziko zara, ez dakozu inorrekin liskarretan sartzeko aukerarik, hori egitea da. Bizi ere, aipatuko dugu, baserriaren eredua, baserriaren bueltan ikerketa plazaratu duzuelako, honetaz gehiago jakiteko, gurekin da Koldo Telleria, eraikaleko ikertzaile eta arkitektoa, egunon? Opa, egunon. Bueno. Kaixo, bai, eraikaleko arkitektoa ez arikalda diru laguntza jaso duguna ikerketa egin izateko. Ados. Ametsak sortu duena, ari da. Hori gala, aipatu nahi dugu, zer ondorioztatu duzu ikerketa honen bitartez. Egun, utxik dauden baserriak izan daitezke etxe bizitza larrialdiarentzako alternatiba? Bueno, alternatibatako bat gehiago izan diteke, baina batez ere ondorioztatu duguna da eragilera lagapenak Euskal Herrian lur hartzeko pues baserriak izan direla bidea. Orduan hor ikusi duguna da baserri asko daudela utxik, eta baserriak eskaintzen duen bizi eredua lurrarekin lotuta, bizi eredu komunitarioa baserriko familia handi bat bezala ulertuta, eta gaina baserriko familia hori bere herri inguruan eta bere inguruko gizartearekin harremanetan jartzen duen eredua dela. Orduan horregon da nolabaiteko match bat baserria eta erabilera lagapenako kooperatiben artean, ez? Hori da ikusi dana. Akaso, baserriako housing espazio bihurtzeko edo, agian zailtasun handiena edo izan daiteke zentzu administratiboan, eskriturak, paperak eta halako erreformak egiteko agian? Hor gertatzen dena da, eredu berria eta berritzailea denez etxe bizitzarako eta hirigintza araudian eta herrietan ditugun araudietan oraindik barneratu gabeko figura denez, baztertu diran 4 kasuak dira Euskadi mailan dauden 4 kasu bakarrak eta norabaiteko pioneroak izan dira. Orduan bide asko zabaldu behar izan dituzte eta bide horietan utxune edo galdera ikur asko sortu dira, ez? Eta administrazioak bere makina burokratrikoaren orokorrean ez du bidea erraztu, ez du lako ezagutzen ere. Ez? Eta, denentzako izan da, lan asko izan da, bai. Zurina, buruarekin ez etzain duzu, ez dakite konplexua da edo naliko ez duzu? Bai, konplexua da Koldo komentatzen dunan gaitik, baina batzutan alderdi burokratikoa alde izan da ere, sortu daitezke erabilera lagapen kontzeptua ez dakagula gure kultura Euskal Herrian eta jabetzan zean ez dagola oso barneratu da. Azken batian erabilera lagapen kontzeptua bada gauza bat nun kooperatibak berak, eta hau, importantia da ulertzea zein den kontzeptua, kooperatibak berak erosi egiten du etxe bizitza, baserria, landaremu bat eta bertan erekiko duen eremua, lurra eremu hori, eta kooperatiba jabea. Naizta bertan dauden familia unidade, hainbat familia unidade egon. Orduan, norbaitek utzi nahi izan ez gero kooperatiba, alde inez gero berreskuratuko luke hasieran egindako ekarpen ekonomiko hori, ekarpen ekonomikoa, aportazio hori. Baina, sekula litzateke horren jabe izango naizta bertan bizi. Horrek sortzen ditu duda asko bai. Baina, Koldok esan bezala, papeleoa, burokrazia, eta ez ezagutzatik dator, ezagutza faltagatik dator. Eta, badirudi hori apurke aldatzen ari dela. Hementxe utziko dugu aipagaia, baina ziur nago heldudan ikasturtean ere berriro etxe egingo dizuegula, Zurine Maguregi eta Koldo Telleria. Mila esker goiz honetan gurean izategatik. Bai, mila esker zuei, agur.